Eskoletako urmalen sarea da ekimen bat, proiektu bat, eskolak, hezkuntza eta urmaelak lotzen dituena. Hau da, bilakatu nahi ditu batetik urmaelak erramienta bat edo tresna bat eskolak ekosistema horietara gerturatzeko eta baloratzeko ekosistema horiek, eta bestetik egin nahi duna da urmaelak erabili laborategi natural moduan. Orduan, eskoletako urmalen sarea izango litzateke urmaelak dituzten eskolek osatzen duten sare bat. Lortu nahi duguna da, eskola horietan urmael hauek integratzea. Honela, eskola horien patioetan edo inguruetan urmaelak eraikitzen hasi gara, eta oso garrantzitsua den beste gauza da sare bat sortu nahi dugula eskola horien artean. Hau da, komunikazio bat eta egiten diren jardueren berri ematea bata besteari eta horren baitan proiektu handi bat osatzea. Eta orduan sentsibilizazio lan bat ere egongo da hor. Beraz, gaina azken aldien esaten den moduan oso garrantzitsua da ikasleek naturan bertan ikas dezatela eta horretarako tresna oso baliagarria eta interesgarria izan daiteke. Garbi utzi behar dena da urmaela ekosistema berezi bat dela eta ez dela soilik uraren eremu hori. Eta gero, urmael hori eskola inguruan nun egin dezakegun lantzea. Tamaina jakin honetako urmael bat nun sortu daiteke, hau da matematikak sartzen ditugu. Bestetik kontuan izan paisaia eta ingurumena oso garrantzitsua da sartzea. Eta horrek guztiak baldintzak bete beharko lituzke urmael bat sortzeko. Sortzeak berak lotura bat ekarriko du auzolanean egiten delako normalean, ikasle, irakasle eta kasu askotan egin dugun moduan bertako langile eta gurasoekin, eta baita herritarrekin ere. Hor sortzen da badagolako sinergia bat nun urmaelerekiko atxikimendua edo lotura sortzen duen prozesu horrek, ez? Eskatu daiteke adibidez ikasleei kazetari lanak egin ditzaten. Adibidez, urmaela sortzeko prozesu horretan argazkiak atera edota kontatu dezaten nola izan den prozesu hori gero aurkezpen bat egiteko. Horrek noski prozesu bat ekartzen du, bai euskera maila aldetik, idazkera maila aldetik, laburtzeko gaitasun aldetik, oso interesgarria izaten da urmaelaren beraren jarraipena ikustea. Batetik jarraipena makro moduan egitea. Alegia, urmaela nola doa aldatzen denboran zehar, argazki kamera bidez ikasleei eskatzea leku finko desberdinetatik argazkiak atea ditzaten X denboran zehar, baina izan daiteke ere ikuspegi mikro batekin. Hau da, hartu urmaelaren inguruan dagoen eremu txiki bat, metro karratu bat gutxi gorabehera, eta metro karratu horren jarraipena egin. Hau da, hasiera batean lokatza besterik etzana, nola dijoan pixkanaka landarez betetzen, eta ze landare espezie desberdin aurkitu ditzakegun. Bi jarduera hauek, makroak eta mikroak kombinatuko bagenitu, nahi gabe barneatzen joango ginateke zenbat espezie desberdin dauden hor, ze forma desberdin duten, ze kolore desberdin duten, eta inkluso fenologia ere, hau da, ze landare loratzen da noiz. Orduan, jarduerak asko dira diseinatzen ari geranak, jarduerak asko dira egin daitezkenak, eta lehen esan dudan moduan eskoletako urmalen sareak hori aberasteko asmoa du. Izan ere, eskolek jarduerak egiten dituzten moduan, gure web orrian txertatzen joango gera, ideiak botatzen joango gera, eta horrek guztiak balio izango du guztien esperientzia eta urmaelekiko daukagun atxikimendua bakarrik ez, laborategi natural moduan ematen diogun erabilerari indarra emateko. Webgunean bertan kontaktua badaukate, Arantzadi Zientzia Elkarteko kontaktua, eta gauza izango zen gurekin kontaktuan jartzea, deituz edo korreo elektroniko bat bidaliz, eta prozesua martxan jarriko genuke.